Bizkaiko ekonomia Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomian kokatzeko asmoz, interes handikoa izan daiteke kontu publikoen azterketa konparatiboa lantzea. Horretarako, Euskal Autonomia Erkidegoko herrialdeek eta Eusko Jaurlaritzaren eskumenak kontuan hartuta Bizkaiko datuak Araba eta Gipuzkoakoekin konparatuko dira. Herrialde bakoitzeko datuak sarrera eta gastuen aldetik herrialde horren barne produktu gordina osoarekin alderatzen badugu, ondorioa da hiru herrialdeak antzerako datuak dituztela. Antzekotasun horien arrazoiak dira alde batetik hiru herrialdeen zerga arauak berdintsuak direla eta bestetik antzekoak diren egitura ekonomikoetan ezarritako arauak direla. Eta ez da harritzekoa, sarrera mota bakoitzak herrialde bakoitzen duen pisua antzekoa izatea hiru herrialdeetan. Gastu osoaren azterketa egin eta gero antzeko zerbait gerta daiteke. Hau da, ez dago alde handirik. Eta izatekotan, aldundia eta toki erakundeen arteko baliabideen banaketaren artekoa izan daiteke ezberdintasuna. Hau da, Gipuzkoan bi puntu handiagoa da toki erakundeen baliabidea. Gastu zehatzetan ere antzekotasunak nabariak dira. Eta transferentzia arruntak delako kontzeptuan nire barne produktu gordinaren ehunekoetan antzerako datuak ematen dira. Bizkaian eta Araban 14,7koa eta Gipuzkoan 14,9koa. Baina informazio hau adierazgarria izan ahal izateko transferentzia hauen desglosea ezagutu beharko genuke eta hiru herrialdeen gastuen banaketa funtzionala ere aztertu egin beharko genuke.